pekatari. Gaur aekako ziortza. Hau pantzule, bagatoz beste behin, gure elkarrezketan tartiegaz, gure Aitor pekatari, gure abadetxeko konfesionarioko tartiegaz, eta bueno, gaurkuen elkarrezketatu moduen, hemen deku, aekako ziortza zen dago moduen, arratsaldeon ziortza, ze moduz? Ondo, estresa usamar zazuian. Igual, mikrofonu egertu eta apurua ez da ginen entzuten da bien. Estresa usamar dinot, zazoi honetan oiku izeten dan moduen, korrika atietan dugu eta alakuetan. Hori, oin bierrasko degozu, ez da, esku hartien korrikan inguruen. Askotxo. Hori, azteko, bueno, dekun informazioe, aekako ziortza, zuzara, baina, bueno, aipatu apur bat, nor zaren apura sakontasunez, da nundik zatoz, o zer sabiz, nun sabiz bierrien, o zer sabiz antolatzen, labur-laburren txulientzako, apur bat kokatzeko. Ni zen ziortza orgoikue, jurreta burikue, oso urrinkoen bakue, etxe santu honetan ordu asko sartu dauen, abere zazoien, eta ja urte pilo baten, amengo baten bat, igual jaten emonda bebai oro bigoitian jantoki zailuen dala. Izeleke. Baten bat hasi zen eskolara joeten zanien zain jute bebai, Bai, apur bat despistatu dugu, baina... Bat konturetzen da baina urte asko pasa biezela eta sartute dauela, ez? Azkenengo hogetaka zurtietan aekan biherrian eta momentu honetan korrikagaz buru belarri. Hori, oine, ez, korrika ganien deku, ja, bat horre lasterrez, oine, zuk esan duzu moduen, antolatzen eta korrikan asunto guztiak kristolako bierleku ekingo dozue. Da ez dakit, gure oso espika apur bat ez dakit entzulientzako, a ber, ze bierrekin dozuen, ez? Korrika hor egoten da, guretzako izin da egun bat, ez? Goizina hor korrika egin, testigu egaz, kilometro batzuk egin, eta listo, ez? Baina, bueno, horratzien be bier asko egoten da, bier ugeri, eta ez dakit, apur bat barrutiko, ez, korrikan antolatzaien barruko testimonio bat... No, horretan buru belarri benetan ibilten dizenak esaten da bie, 22. korrikia amaitzien dan egunien bertan espada urrengo egunien 23. azten dala, ez? Eta ja urtebiko tarti egoten da, jentiek zarriken galdetzen da, segaitik ez tozu egiten urtero, ezin izango geunke. Ezin izango geunke, ze urtebi horretan azten gara pentsetan, lehenengo, nondik hasi leiken, 11 egunetan egin bidan ibilbide hori kalkuletan, benetan 11 egunetan amaitu alizeteko, eta ordutek izatek kuaderretako oingo korrikako ibilbidea pandemiaren aurretik neurtu gendun. Eta punta biharritzen gendu zen erreferentzia guztizek, eta orduen hortik hasike. Hainbeste gauza dauz. Ibilbideek, lanketak, irudisek, korrika kulturalak, bekak, ez dakiz, hainbeste gauza dauz, benetan urte batetik bestera eleuke emongo astiripe. Horre da nokiteko. Bierritzela egin dozu ezuek, korreka gugez gozatu alda egun edo atzetipe kriston bierra dau, ez? Hombre, eta guk igual ezain beste, seguria azkenengo txampan toketan jaku, ez? Ibilbideeketan neurtzen daguz, gero hor badabiz batzuk beka kontuekin, eta gitara kultural guztizegaz eta gero guk geuko lan bier karga hondize, azkenengo 2 hilabetietan. Hori, pues, kilometroen erosliek eta apur bat jentia animau, batzordiekin, zerrantolatu leiken, azkenengo biliek iziten diolan, guretzat gogorrak iziten dienak. Da pandemizien asuntu be komentauzu, ez? Eta horren inguruen be guretzugun galdetu. Hori, oin pandemizia bat okin jogu, ez? Dana egonda geldirik, azken urtietan, oin barriro antza dana hasi da martxan. Zelan hartu duzu, zelan bizi izin duzu ezuek, ez dakit, aekatik edo korrika antolatzaile moduen, pandemizia zueri be eragin izin dutzue, o zelan bizi izin duzu urte honek? Bai, zehazteko korrika hau pasan urteko udabarri zen izen bizan. Berez, aurreko udabarri zen toketan zan eikie, eta urri bueltan erabaki hartu biharri zen gendun. Hangauzi ezelan euen ikusike, batzar berezi bat egin zan aekan, eta erabaki biharri zen gendun zerrein korriki egaz, ez? Ia estra guztizekin eta musukuekaz, distantziakaz, gitzinan, gauza desberdin bat eikiek merezia ben, ala hobazan urtebete itxaron, eta saiatu betiko korrika edo antzeko hau eiki ebeintzet, ez? Urtebete atzeratzi ebeintzet ekarri osku.
Eta aurten, musuku gaz izango da, o zelan izango da. Ez da, bilurria sartutu apur bat, astute okinio asunto horre, baina... Zelako gai latza. Gu goizeko lauretan ez pentsetan arazoan direko egingo dugunik musuko kontuetan eta... Ez dakit, protokoloak ipinten dau, pilaketa onditza dauzenean eta komeni dala musuko erabiltie. Espero dugun gure ordutegi zen, musuko barik eiteko modu egon. Nosaitxo, ez, gabako freskuriaz hor ez da dugu. Gaur adibidez, ermako korrikatxik izen, erun behar izen dugu. Bueno, erun. Arpeizen ipinite erun behar izen dugu. Bai, okotxin, ez da. Kokapena, bueno, hor ya variedade onda, baina. Sudurre libre igual, ez da. Bintzat eraman dugu. Aimar, gabeko freskuri esan dozu, baina kokomarro eriantzak gaba guztetan jako. Hori da bintzat sinistu ere jozkoena. Bai, benetan bai. Da, oize, aipatu zu bai, ez, isortati be, pasauko da, ez, korrika hau, eta ez dakit, zu, imaginetan inguruko santula kontzi banatuko zu, ez, atik edo tramoka, zu imaginetan dozi hortza inguru ezabizila antolatzen, da, bueno, isorta egunien, ze orduten ibiliko da emetik, ze gongo da antolatute, zu epe, ze bierrokingo dozu ez, ze bierrengo zu ez egunien bertan, o... Ba, egunien bertan lehenengo inbiderri izango duguna izango da, errepide generalera urten eta markakein, bakotsak nun egon bidauen korrikaren zain gero esateko, aurretik esango tzabe, baina bueno, egun horretan mentzate markak eta inbiko doguz. Eta gero egun horretan, bain behar izango duguna izango da, gau pasatxue. Zornotzan hartzen dugu guk, Durangaldi zornotzan kortoderran hartuko dau, eta areitxizora joen hartien, geuritoketan jaku korrikaren, ez dakit furgonetan joango dan, berbaiten joango dana, Durangaldeko izango da, aurreko kotxeetan, kontrolau jentie egon bidauen lekuen dauen orduen, molako gauzatxuek, egun horretan. Horren, goizeko iruretatik, goizaldeko iruretatik, goizeko zortziretan aileoko da areitxizora, bost orduen enruta ibili. Zu orduen korrikari ekstruen bier, ez? Ez dakit, bada espada baten entrenetan edo ibili dan, zu igual ziortza arpeixe deko zu entrenetan ibili zaela, korrikarako bada espada. Ni suertetzu nau, nien azibiliko buelta guztiz eiken, niri isorreta zaintzi etoko beate. Bueno, gertu, Hemen egongo naz. Isorretan ibiliko naz, aurretik ibiliko naz kontroletan ian hundi datorren eta hori kotxean datozenekin eta, baina nire territorioa gaba horretan isorreta izango da. Ondo zainute hongo da orduen herrize. Da, gitxikora bera menduran galdien, zei bilbideuko dau? Sartuko jaku galdakaotik, kortaderratik sartuko da eskualdien, Zornotzatik etorriko jaku guri, isorretan bueltatxuen eta Durengon sartuko da, Durengotik Matizenetik zelaietan zierra baino zeharkatuko dau, Atxondo, Elorrixotik Minotan gora berrizera, eta berriztik Zaldibar, eta Areitxizon gora ja ermukuek hartuko da hori. Muntxarazen dauen obra hori errespetau behar izango da, edo... Hori obra zoru hori, ez da? Errespetau behar izango da. Batzuri neko buruko baina motazkun semaforo txarrez hori. Ez dakitza, espaldien azpasau muntxarazetik. Topago zuen. Topago eukingo da, arantza doiena jakingo dau. Jakingo dau zelan dauen asuntue. Nik ezi hortza beste galdera bat, zubitu. Gaur kasualidades, justo gaur bierrien egonaz, da bierreku egaz egonaz berbaiten, korrekan inguruen, korrika gora, korrika bera, gehizina jakin jabi zekimen dan, eta azotan datza, baina, bueno, asko da galdetu zti bierrien da, korrika zer da, bueno, hasina zapura da espliketan, da, bueno, gure notxun galdetu zuri be, despistauren bat badabile horre entzuten ez, korrika zertan datzan, gero kilometruek be saldu egiten die, eta bueno, dirue batzen da nora doien bideratute apur bat korrikan helburu generalak edo aipatzeri badeko zu? Bai. Bueno, korrikak helburu nagusi bidekoz. Bata da euskera sustatzie eta jaigiruen baino espada, euskerie korrika horren inguruen ekitaldi kulturalak diesela jaigiru edala eta bat eta beste kalera ateratie eta euskerien presentzia ziurtatzie. Eta gero beste alde batetik beste helburu potolue da diru bilketi eikie. Diru bilketi ezetako, zoritxarrez Euskal Herriz zatitute dugu gondino, AEKak Euskal Herri osue hartzen dau, eta gu hemen EAen kejatu ezin bagara bez, diru laguntzak eta badeko guz Eusko Jaurlaritzatik eta, Nafarroan hobetotxo dauz, baina toketan dan gobernu toketan dela, batzutan gorritxek ikusten dabiez. Iparraldean be, Frantzia badaki uselako edan batez be nazionalidad eta hizkuntza kontuetan, eta han be egoria ez da gurien modokue. Orduen korrikaren helburu izeten da, euskaltegizei laguntzeko, baina batez be
Nafarroa eta iparraldeko eri laguntzeko diru ebatzie. Ez dauzelako gu gauzen egoera berien. Ondo, ez, apur bat ez, hizkuntza mailan, euskera mailan ez, gehien sufritzen dabi, zapalkuntza gehien sufritzen dabi izan lekuetara dirue bidiratzie. Bai, eta horrepa eukeri eukitie, guk hemen euskera ikesteko dekogun, antzeko baldintzetan behintzeten alizeteko. Eta konkretuki, ze juten da, euskaltegi barriziek sortzera, euskaltegiek mantentzera, o... Ikasliek gitxitxua ordainu biherrizetera, ikasliek diru laguntzak emotera, euskaltegiek atontzera... Baina arantza bideratzen da batez bekorrekan ateratzen den dirue. Ondo. Bueno, despistauentzako ordeko zue informazioe. Da ez dakit, beste galderarik edeko zue ekipo? Nik bai, nik galderatxo bat. Nahi, hemen, Kriston, txapi esartzen, ni bakarrik eta... Aurten, merchandising-ekin zer ikusi zekona, zetik ikusiot merchandising diferenti indala aurten kamisetakin eta jertzikin eta, zetik beti izen da korrika ipin izen da buena, eta aurten pizkat... Diskretoetxu haue... Minimalista, bai, minimalista. Mikrofonora bihar, minimalista zen dago bihar, baina ez da entzun. Bueno, aporto dago. Izen da pizkat, diskretoetxu hau, adibidez, nire pixukide batek ekarri dago atzo kamisetat eta esnek izen korrikako esela, bez? Marratxo duen bat. Bai, hori da. Diskretuena da, izen be. Izen be, ez da? Eta zer dela, eta ez ipintzie propagandie korrika... Estetika. Baina nik esango nuke gehienak oso begibiztan dekiela korrikan. Logo justo hori dala danetan diskretoena bastartxu baten olako etiketak moduko bat dekona eta izei gerri betxako lehiken. Justo igual nik ikusiotena. Esango nuke, Justo nik ikusiotena igual izena. Nik justo ume batzuk etorri eskolara gaurre. Bai, Petuan diseño barreineko letrekin, baina kamiseta. Bueno, bai, jazta. Eta uste korrikak beti merchandising aletik neko zabalekin da bela, eta beti gondolan jasteko diskretu bai, danetik apurtxo bat. Eguneroko tasunien ibili gure dauenak eta ez dauenak gure inbesteko... Bombo, ez? Eta justo zuk dinozun hori, marra dun nolako zer bat... Ez que horri inun etxako igerten, ezer? Bastartxu baten deko alako etiketa modoko bat, eta... Baina egize da, beti goten da nahiko gama. Beti goten da, bai. Ez que kurioso inatez, etik esazte, hau korrikak eta raro ez epintzi korrika eta hola. Baina, bueno, urtero bada. Eta, da holan, merchandising egaz da korrikan inguruko, ez? Urrinien dauzen gauza gazlo dute, lehenengo gara komentean justo, okin joguz, korrikan entxeko, ez kantu martxosuek, ez? Aprobat animetako, ez? Okin joguz korrikan abestia itzila izin zela. Eta aurten, guretzuk apurat kritika txiki bat bota eta berse iritzi dekozun, aurten kanta barri bat deku korrikantzako ez dakit tekniko entzun aldogun, entzulientzako espadu zu entzun, korrikan abestia hau izango da, korrika hau zuen entzuten egon garena. Aspertuko dituena. Abestia hau korrikan entxeko zer? Hor txiko. Bai, Mar, segur zuzati ba. Nintzako aproposaz, nilako... Ez da plugin free, baina... Ez da plugin free. Nilako oso gitxe entrena den personentzako, ustut egokitxe dela, pizka de ritmo bajatzen dauena, ez da? Eta ez da spinning klasea temoteko besteko, baina... Horran, oie, gure zan, abesti honen atzin ez da eskutako aurtengo korrika ez da izango oinez aldia edo lako zuzen, ez? Korrika izango da benetara, la oinez uniko gara, ez? Ze iritzeko abesti honen nikuru. Zueko goratzen dozue... Korrika 13koa izan zen? Eskerrak piritzetan borotxek atara biela beste bat. Arri. Banik akorduen dekot orduen, korrika aretan, abesti entzun gendurien, gelitu ginen danok alkarri begire eta esan gendun. Honea zen bida, aineketan. Oso kurioso da, lehengo entzun gendunien, satarrasko iruituak undanoi, gure inguru hementzez, eta gero barretz, Iruñera aldu ginenerako, nik ez dut ikusi korrikako azken kilometro unkigarri zaurik, araz abestizaz baino. Gero, aziertu izen zan horretan. Itzekin hau, nik lehengo entzuna benien, antzeko zuzer pentsauna ben. Bajoneru, ez? Ona zibili biu, amarregunien jota fuego hau entzuten, oin esango txuedia guztetan hasiatela inbestintzun da gero, eta korrika amaitzen danerako, seguro. Ikara horri guztako atela. Nik esan bihot, gainera, komposatu dabela... Nire... Venga, spam Bardin jate, si ya Manuel Calera, o sea... Bota, así.
Eta hasieran bidalia benien WhatsAppera, guk danok esaten hor. No botaben, no sortu dago. Nerea hor biziuk egin dago hau bestia. Laixin herri zen zan. Eta orduen, laneko WhatsAppera bidalia ben, da danok, ze polit ez dakiz zer. Eta nik, karo, gelditu nintzen pizkatola. Benetan esan bihot, ze politan eaten nien guztan. Esamot gezurre edo txarto beratuko nahi. Eta ez neban eso esan. No tengo escapatoria. Esan bihot, gero eta gehiago guztan jatela bestia. Igual korrikarako ez, baina... Opa nerea, Aunque me eches, te quiero un montón. Pero vas a flipar. Bai, hori da. Bueno, eta pizka edo musiki entzun dugu eta pizka iruen sartu gaiela, gurute galdetu, ze, karo, gure ingurunetan goizaldien pasetan da korrika, eta gu oitute gauz lan Durango gertu dukogun eta herrigune handi bat gertu dukogun beti, gonde ekitaldi asko korrika pasetan izan egunetan, beti eukin jogu, bergarako eskusa hori. Eurten ingurunetan egongo da lan ekitaldirik, zozer jaigiro... Egunien bertan ez askorik, gu izorretan be batzartu ginean ibili ginen pentsetan ia zuzerrein leiken, eta egiz esan, ostegun baten, goizeko 4:00 pasauen, ibili ginen komentan, afari bat eikie, ordu batetan edo balitz, luzetu zeinke. Eguen baten, goizeko 4:00 arte... Armosua, gero, igual, abito egin den moduen edo. Igual armosu izin alda ona. Armosorako beharintxu ez etetan, ba... Korrika Ezko hor da, apur bat... Ez que ya kasapako bekendu eskueta. Tokoiaku... Kasapako igual armosuan bate... Tokoiaku ordu bat, oixe, ez? Ez aurretik emoten dauena joku askorik, ez hostien emoten dauena joku askorik. Aurrekoan egon ginen komentan, aurreko korrikan, paella lehiaketi egin zan, askondoko karrapan, jente piloa egon zan, urten beste erabatekue, toketain jaku eta etorriko diez. Barriro be asteburuen eguraldi honaz eta ordu honetan toketain jaku zenak. Vale. Izena, kurizia, igual egongo da, egunien bertan espada, momentu bertan espada, igual... Ez, egunien bertan bai egon ginen komentetan hori, pintxopotien sasoi horretan, petoak gelditzen badiez euskaltegizen, petoak ekarriko genduzela, txapligo batzu gota, musika apurrat, batez be jentienteretako gaba horretan dala, ez? Zer estelan batzuk ez diez enteroko. Bai, gaur da! Besterik ezpada bat ematzu galdu diren, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Por qué hay música hoy? Alarmi ipiniz da bien entzako, ostra, korrika! Hori. Ni beste galdera, konten inguruen. Komentatu oso hori, korrika bi urteko antolakuntza dagoela atzetik, eta aurten hori, COVID kontu dela eta hiru urte pasadie azkine korrikatik. Baina, urrengo korrika, zein ziongo da oin. Urte parietan edo inparietan. Mantenduko da oin. Rekaleri eskema. Espero dot, bi urte barru izeti urrengue. Espero dot. Osa, luzetu izen da ez, antolaketa marginez dia, zila 2021 batetik urrengo korrika ire ez? Hori da. Bale, orde mantenduko da oin, urte parietan. 23. korrikia hasiko gara apirilena 11. Eta 2024an izango da, ez? Espero dut. Espero dut, nik ez da beste batzu, nik urtero ezinek aguanta ritmo hau. Eta oso arri deko. Kontuen izatetu. Ze aurten apurua liozu da, ez? 2022 eta 22. korrika hori ja... Ja. Liozu dugu asko, ez? COVID-19 eta hemen gauz, 2022. Así que... Oitxuko gara. Kalkuluk ez da emoten, ez da emoten. Numero asko, ez? Zirkuitu laburra. Ez beste galdera diko zuen, bestela jungo era elkarri. Nik uste dut galdera erreginen ordu edala eta... Txan, haingu galdera erreginen aurretik errepaso txikitxo bat, entzurintzako, hartu zuen papelak eta boligrafuek, korrika Durangaldien edo Ixortan konkretuki, zelan jungo da ziortza, labur, apunte orduek eta... Nondik? Apirileen bata, hau da, eguenetik barik gure bitarteko goizaldien, Ixorretan, bostaklaren gitxi, kalkulau lauterdizek bada espadan, ze antxineko trenan fami eukinarren hain berandu ez da ibilten. Eta gero, Katazka tabernan kristolako gozari segongo da prest, korrekalari guzti zentzako. Zabalik ongote da, ordu. Gero. Igual toko norzien. Pintxopotek egin bizka solapa, ez da? Punteu. Bueno, entzulie baikeia egune, ordu bai. Eta, holan azkeneko aldea duin azkeneko momentu etorri jatena, holan norberak ekarpenik eite gure badau korrikarako aukerari badau, ala kilometruetan parte hartutuak erregin alda, edo badau bidu edonetako, edo... Erosi erropak. Hori badakit, baina bueno... Eskerrik asko. Igual badau beste... Bizumetik bada dau aukeriez gube modernizo gara burtxo bat. Eta aurten adibidez...
bat dendetan eta tabernetan eta egiten dugun diru bilketa kanpainan, aurreko urteetan ekin izen du pasau eta gero batzera pasau. Eta horretan, bizumetik gobernuz kanpoko erakundiei eta donazioak itxeko bide beretik, agertzen da korrikabe eta hain leike. Vale. Telefono zenbaki orden, interneten agertuko da, ez? Ez, da, zuepen irantzien, zauzi, bizumaz Bai, da, teknologia barrezekaz, ne bolentzin nabi. Postifrak, ez da? Dau, zuekan, zelan da? Erakundien aukera, ez? Emon, hori da, emon eta erakundien aukera dau, gobernuz kanpoko erakundiei eta diru emoteko, emon pentsatan doala, ez dakidan, bieldu barik emon edolakon bai. Eta sartzen zara erakundien horretan, eta... Da korrika agertzen da. Eta agertzen da korrika? Beste 100 edo mileka batzuen artien, korrikabe agertzen da. Hor aukeri badeki ez, ez dakit, pixkat hainkie fastiziaute ekelako, edo orduz kanpo lanien harrapetan dauelako bat abestie, eta ekarpenen gure badau, sartu horre bizumen emon edo atal horretan, eta hain zeuen ekarpena ez, uste bat merezi dauela ez. Bizum. Elburu materako jungo da diru hori, eta hain bai aimar, ja ustot heldu ala momentu. Bai, ez da, oine eskerrik asko ziortza, inotzu guzain bat galdera, guztot entzulieri neko argi geratu jakila, ja. Korrika zertan datzan, zinan helburu orokorra, ez? Konkretuki Durangaldin da zelan ibiko da, nosasiko da, pandemia kontuek aipatu guz. Baina oin, gure Aitor Pekatarire ekarri zaitugu, gure abadetxeko konfesionarizora, da, elkarrezetatzen dugu zen pertsona guztizeri moduen, gurutzu galetu, aldozuna aipatu zure pekatu bat edo, ez? Izen alda, bai, modu personalien, bai zurie, edo bai korrikan inguruen, aekan taldien edo guruzun moduen, baina pekatutxo bat gure entzulintzako... Bueno, oingo iraun bite hongo danez, eta izenik esan barik, zeni bakarrik enitzen izetan alako sasoien pekatuten hiltzen zana. Etxe santu honetan makina pekatu inge gauz. Baina patatak lapurtzi nazte jengo, ez? Hori ja birritik kontazko. Bueno, eta bat, kanpadako alde batetik bestera ibiltzena da. Hori ja, hainba berrentzen du jari hemen. Hori sarritzen, hori pekatu hori sarritzen, en jogu. Eta, eski beste batzuk ez dakit konfesetako moduko edien, Bai. Jangoikuk ez, queda archivado. Zaitu pekatu hori ja. Ez kontabina bena konta botzue, bestiek ez die konfesagarrez, Beste batzu dauz, potolo izenak eta zilik izenakola naire hau. Zuzenien, onja musika epini dugu eta ja... Petit komite, ez? Zuzenien edo en petit komite bestakit ni konfesatako esan, lor dau esan beste pekatu batzuk. Patata komite. Orduen horri txiko, beste behin... Horri txiko. Ez da kontoa, bez ez da? Horri txiko. Beste behin patatak? Ezilek egiten ziortza. Bueno, ez nie hori xue harrapetan gendune. Patatak da gitzien harrapetan gendune. Aurrera begirako erik entzatzago esan, bestela harrapetan gendune. Ardauet holan? Topetan bagainun, bai, duda barik. Duda barik. Ez ba, patatak eta alkohola eukin da, patatak askoengo ginen gu. Bueno, orduen robo mayor, horri txiko, ez? Bai, eta... Urto mayor, hori da. Uste hemen atagule ondori jo bat, herriko jenti ezin dugule gonbidatu hona, dana pekatu barreina Dana pekatu bera kontatu barreina. Abadetxe esan du honetan egin da makarri zin da patatak oztu. Danak adinberekuek ekarreko zuez, kuadrilla berien alkarra zibitek gintzen alapurretan, ero? Ez dakit pase, ja koinzientzia da, ja irugarrengoz bada. Irugarrengoz bai, gitzinez bai. Baina, bueno, hor txiko, hortza urto mayor... Ez que hortik gorakuek hemen etxien pasotekuek asko zinlik ez konta. Urto mayor. Da asko gozien ganera. Sekretos. Da hondi niongo die, Da hongo die, aiz ba, honek etxie berrotan balegi. Ondo. Ba, oine musika hosti mikrofono atzetik komentaukuz zure pegatu dizi hortza. Beretan, eskerrik asko gerturatzi arren, ona gure abadetxeko estudizora etorti arren. Oso interesgarri zinda elkarrezketi, ustot entzulieri ez dakit informazio zabaltzeko oso modu atsegin bat izin dela. Beste barik, eskerrik asko ziortza. Eskerrik asko zeuei. Laster gatoz. Da animau, despertadora ipini. Hori. Goizaldeko lauretan. Goizaldeko lauretan jagin biko da, beroketa gehieko.